Ona, joango algara etxera. Nola ba? Giro ederra dago. Aprobetxatu? Aspertzen ari naiz. Zure adinekoek arazo bat daukazu da. Zer arazo? Ez dakizue lasai egoten? Zergatik. Beti zerbait egiten. Bideojokoak, internet mugikorra. Eta? Zer gertatzen da? Garrantzitsua da geldirik egoten jakitea. Horrela, lasai. Nik badakit horrela egoten. Ba orduan egon, Baina emozio pixka bat falta zait. zer egin nahi duzu? Ez dakit, joraz bat. Badakit. Geldirik egon behar dugu. Estatuak bezala. Nola? Bai, horrela, geldirik, mugitzen denak jokoa galdu du. Aitor, nik lasai egon nahi dut. Beste joraz bat orduan. Ez da lurra ukitu. Ez. Horrela hitz egingo dugu. Isilka. Ez du nahi. Doministiku egiten duenak galdu du. Ez da nasa hartu. Nora zoaz? Orain ni aspertu naiz. Guazen etxera. Lastima, orain ondo pasatzen ari nintzen.